gauzak prestatu, gubiek ere ederki apaindu. Agian bihar joan behar dugu, eta aita bisitatu. Begiak hetsi ta ikusi esperantzak bidea argitzen, etxi begiak ta ikusi eurita gero iruzkia itzultzen. Egunero zain arrabotxeri gakoaren latzkirrinkari, ez da gaur ere inorrageri, ahangabe batere ez dut gogorik. Begiak hetsi ta ikusi esperantzak bidea argitzen, etxi